Emazten favore. Emaztiak ez gaiz erran ene amorekatik. Gizonek uzi balizate, elaidite faltarik. Anitz gizonari bada Andres gaizki erraiten. Arriski eta desoneski baitituzte aipazen. Izilika egoitia ederrago lizate, Andrek gizoneki bezi utzik ezin daidite. Zuhurgutik Andregatik gaizki erran diroite, haiek ongi erraitia honestago lizate. Emasteak zerengatik gaiz erranen dirade, handi eta xipi oro haietarik girade. Balentria simplea da Andren gaiz erraitia. Bat gaiz erran nahi badu, oro bardin zarzea. Iziladi nahi nuke alako den guzia, damu gaitzik, emasteak, ari eman ditia. Andren gaiz erraili orok behar luke pentsatu, bera eta bertze oro, nondik ginaden sortu. Ama emazte luien ala ez nuke nahi galdatu. Amagatik, Andre oro behar luke goratu. Gizonaren probetzuko emaztia beti da, oro behin haietarik, sortzen gira mundura. Sortu eta hilginate hark, az espaginitza, aziz gero egun oroz behar haren aiuta. Haren eskuz osoan behar soinera eta jatera, eri denian, Andre gabe, galdu gizon egurra. Hilbadadi ura nola nor doak egainera, ordu oroz behartugu, ez da heben zer duda. Emazterik ezten lekuian, ez dakuzat plazerik, ez gizona, ez esia, behin ere txaurik. Esian den gauza oro gaizki erreglaturik, parabizian nahi enuke emazterik espalitz.